Azken ikerketen arabera, 10 adingabetik batek obesitatea dauka Euskal Autonomia Erkidegoan. Azken urteetan gainera nabarmen handitu den kopurua da. Zenbakietatik harago baina, elikadura ohitura egokiez eta tasa hauen atzean dauden faktorez hitz egin dugu Nerea Segura nutrizionistarekin. Bueno, ikusi beharra dago ez bakarrik portzentai horiek, baizik eta nolan elikatzen diran edo ze aisialdia duten guren umeek, ez? Azkenean asko behiratzen dana da, beti mezu negatiboak eman ditugula, hau da, grasik ez hartu, gatzik ez hartu, azukrerik ez hartu, eta ez direla bidali mezu positiboak, bai? Orduan, frutak, barazkiak, lekaleak, gero eta gutxiago jaten nahi dira, eta hori pixkat bideratu beharra daukegu. Bestalde, aktibitate fisikoa ere edo jarduera fisikoa ez bakarrik kirola baizik eta egunerokotasunean egiten den aktibitatea ere asko gutxitu indala, orduan sedentarismoa hor implantatuta dau, eta asko jorratu den azkeneko gaia kongresutan izan da pantailen arazoa. Hau da, bai elikadura egiten dutela pantaila baten aurren, umek, bai mobila, bai tableta, bai telebista azkenean, eta bestalde, tablet horren aurrean egoteak azkenean eragiten dula eserita egotia. Oro har mutilengan eta maila sozioekonomiko baxuagoa duten familietan bizi direnei eragiten die gehien obesitateak. Berez, mutilena kurioso da, ze berez aktibitate gehiago egiten dute mutilek neskak baino, ez dakit, nik uste neskengan esarrita daola beti ere hori estetika puntu hoi, eta azkenean oso garaiz horren menpe bizidia, bai? Orduan horrek eragiten du azkenean gizentasunez hainbeste ez izatiak, baina, kontran ere, pisu murritzean ere erortzeak, bai? Eta gero, ekonomiaren aldetikan gaur egun galleta batzuk edo reposteria erosteak fruta baino merkeago izaten dira, bai? Orduan, hori, zertara bideratzen dugu, honekin zure lagunen parte izango baldin bazea eta gainera merkego ateatzen baldin bazait, hori erosiko dizut, ez? Edo dirua emango dizut eta zuk erosiko dezu. Ikastetxeko elikadura zerbitzua zaintzea ere beharrezkoa dela deritzo Nereak eta baita bertoko produktuak jatea ere. Ni beti esaten dut eskolako menua dela ume hoien eredua, azkenean eskolak hezkuntza emate dizu, bai? Orduan, familian ez baldin badizute elikadura hezkuntza ematen, eskola izan behar du eredu. Eta eskolan gaizki egiten baldin bada, gero kalean ere gaizkingo dugu. Ni beti esaten dut kilometro zero izan behar direla produktuak. Biratu beharra daukegu zer degun guren albon, eta horren arabera prestatu. Euskadi mailan ikusten baldin badeu, zenbat fruta ditugu bertoko? Oso gutxi izaten dira. Orduan, agian aldatu beharko dugu eta 3 barazki izan eta 2 fruta. Eta hola, sustatzen dugu gure ekonomia, sustatzen dugu ondo jatia, bai? Sasoikoa izatea eta sasoiko izatea azkenean elikagarri gehiago ematen dizkizu, bai? Puntu onenean hartu direlako produktu horiek. Kontzientziazio lana beharrezkoa da nutrizionistarentzat, izan ere bere iritziz iragarkien aurrean kritiko izaten jakin beharra dago. Zenbat diru erabiltzen da, lortzeko ez dakit ze kaxa, jostailu batekin barrun, bai? Eta umeak hartu dezaten, edo zenbat inbertitzen da sagarra bat jateko, bai? Orduan, ez da inbeste oain esarriko nahi duten besa edo janariei, baizik eta nolan bideratzen ditugun gauzak. Sartu naiz Euskadiko zenbait web horritan ikusteko hori obesitate tasak eta bar, eta iragarki guztiak zien olako elikagaietaz, bai? Orduan, azkenean informazioa lortzen dut, baino aldi berean ikusten dut olako janaritxak, bai? Orduan, hori ere murriztu beharko genuke, ez bakarrik umei, bai? Helduei bai. Etxean ere zeo zer inbiarko dugu.
hezkuntza eman beharko diegu. Merkatutan gabiltzanean dabar, hartzen baldin badeu zeo zer, eta osagai gehiegi dituztenean edo oso prozesatuak daudenean, utzi dezatela paletan, bai? Ez behartu umei ezertara jaten, beraiek bideratu behar dute bebai beren elikadura, oso importantea da hori, eta ez erabiltzea, ez premiorik, ez gaztigurik elikagaiekin, favorez. Bestela, egiten duguna da, naskatu umeak, eta jazta, urteak pasa lortu gabe.